ikastetxe bat dago, oso interesgarria. Maiatzetan 8 maio dira, oso divertigarriak. Jaitsi eta hiria, Bizkaiko hiri bakarra, Ama Virginia mendian dago, eta bidaltzen du indarra. Josefinaus ikastetxea da, gu hemen gaude ikasten, irakasleak ona ditugu, beti guztiei laguntzen. 8 maioak iritsi dira, ondo pasatzera joan, buru handiak kalean doaz, barraketan jolasean. 8 maioko festetan gaude, buru handiak kalean, batatak oso gozoak dira, beti gaude barraketan. Orduña hiri polita bada, da 8 maio festetan, oso ondo pasatzen da hemen, buru handia jaietan.